Gaurko gazteratu saioa Txantreara hurbildu eta bertan Maider Nanclares ezagutuko du. Ni Maider Nanclares naiz, 16 urte ditut eta Txantrean bizi naiz. Txikitatik asko gustatu izan zait irakurtzea eta batzutan bai idatzi nahi izan dudala, baina egitan ez da oso normala nitan idaztea. Gehien bat idazten dut. Eta, non gaude orain, non aurkitzen gara? Hemen orain Munduko Parkean gaude, Txantreako lekuetatik politena niretzat, eta, Zu Txantrean bizi zara? Bai. Eta ikasketak non egiten dituzu? Ikasketak Eunaten egin ditut, eta baina orain Navarro Biesladan nago, batxiller egiten. Zuk non aurkitzen duzu idazteko inspirazioa? Ni gehien bat okurritzen zaizkian gauza txikietan. Gehien bat aspertzen naizenean edo ikusten dituan gauza arraroetan edo irakurtzen duan heinean, ikusten dudanean igual gertatuen historia bat beste modu batera gertatu izan alko litzatekeela eta esaten dut, idatziko dut ni bestelako historia bat, pixka bat honi lotura. Eta toki gustokoren bat idazteko edo inspiratzen zaituen tokiren bat badaukazu? Niretzat etxea. Etxean idazten dut, nire logelan, pixka bat infusio batekin, eta, ez dut leku kutxunik, arrunta. Bale, oso ongi. Zergatik aurkeztu zinen literatur sarion hauetara? Aspertzen nitzelako gehien bat. Arratsalde batean ez nekien zer egin, azterketak bukatu nituen, eta galdetu nuen, orain dela asko idazten ez duela, azkenean horrelako lehiaketak pixka bat incentibo bat dira idazteko eta aurkitu egin nuen horrelako bat, bai. Eta zein da zure genero gustukoena irakurtzeko? Uste dut pixka bat idazlea, gehien bat generoa baino, niretzat novela beltza bai izan dela genero oso garrantzitsu bat, baino Laura Gallegoren fantasia liburuak ere asko gustatzen zaizkit. Gomendatuko zeniguke libururen bat edo? Niretzat Stieg Larssonen liburu guztiak, edo Carlos Ruiz Zafonen La sombra del viento, oso kutxunak dira niretzat, edo Agatha Christie. Zure idazlanean pixkat zentratuko gara. Zeren inguruan idatzi duzu? Gehien bat poesia. Niretzat poesia erraza da, gustatzen zait, baina novela beltzaren bat idatzi izan dut, edo gehien bat kronikak edo historia laburrak. Eta sarietan idatzi duzun errelatua, zeren inguruan hitz egiten du? Nire historioa novela beltza bat da. Eta historia pixka bat da emakume bat bere haurra galdu du, itxua dago. Eta emakumeak ez daki non dagoen, eta pistaren bat aurkitzen du, eta hortik aurrera gauzak gertatuko dira, eta ez daki aurkituko den edo zer gertatuko den. Irakurriko diguzu zatitxo txiki bat, ez bukideia bat egiteko zeren inguruan doan zure historia? Auto hura, keu saia zerion, auto beltzura, etxe aurreko semaforan gelditu zen. Laura ziur zegoen behin baino gehiagotan ikusi izan zuela, beti bezala, etxe aurrean semafora berde jartzen itxoiten. Laurak ile luzeak izkurra eta ile horia zuen, bere begiak urdinak ziren eta altua zen. Iraina zen eta hankak luzeak zituen, seguraski, emakumea ezagutzen ez zuen edonork, dotorea zela esango luke. Bizia guztiz bideratuta izango zuela eta pozik biziko zela hiri kanpoko txalet batean. Egitan, deskribapen hura izango litzateke okerragoa izan. Berarentzat, bizitza pasaren abenduan bukatu zen, bere semea, John, desagertu egin zenean.
Egun hartatik senerra galdu zuen, etxe saldatu zen, askoz txikiagoa zena, iluna eta barkartiagoa, eta ez zen bere kobazulatik ateratzen. Galdu ez zuen gauza bakarra, bere lana zen. Berak txikitatik amestu izan zuen lana zeukan, kazetaria zen. Ez zen oso famatua, baino harro zegoen beretaz. Hori bada ere, azkenaldian bere argitalpenen kalitatea berekada handi bat jasan izan zuen. Bazekien egune hauetako batean kalean izango zela. Horrek asko urduritzen bazion ere beste gauza batengatik zegoen urduri. Duela 2 egun mezu bat jaso zuen mugikorrera. Norbaitek informazioa zuen bere semari buruz. Dirutrukeen oski zalatzaileak zekien guztiak kontatzeko prest zegoen. Lapierren afaltzen zuten bitartean. Polizia gabe, audio grabatzailerik gabe. Ez zen ez ezagunetaz fidatzen, baina bazekien bere ikerketa guztik gelditua zegoela. Ez zuen arrasto berririk. Non irakurri dezakegu hau? Badago interneten tozen batean edo? Ezakit egiten. Nahi baduzu emango dizuet PDF-a, baino uste dut ez dute gainor argitaratu. Eta besteak ere ezin dira irakurri? Ja, egiten. Ez dut idearik ere. Zenbat jende parte hartu zenuten sari hauetan, zure kategoria bat? Nire kategorian ez dakit. Eta izan da lehenengo urtea egin dena? Bai. Bueno, hitz egingo dugu pixkat gazteak eta literaturaren inguruan. Uste duzu gazteek orokorrean irakurri egiten dutela? Uste duzu galdu den zerbait dela? Gorakada handi bat egon dela uste dut. Hasieran bai notatzen nuela pixkat berakada bat sufritzen ari zuela, baina orain pixkat teknologizazioarekin uste dut goratu egin dela tasa. Gehien bat Wattpad bezalako aplikazioei esker ez bakarrik irakurri, baizik eta idazten ere aukera gehiago ugariagoak ditugu, eta azkenean zu bezalako norbaitek istorio bat idaztean azkenean pixka bat hobeto iruditzen zaizu, eta azkenean bista puntuak eta askoz berdinagoak dira heldu batenak baino, ez? Azkenean, uste dut, igual ez lehen bezalakoa berdina, ez da inoiz berdina izango, baina bai ez dut uste berakadaik izan duenik. Zuk nola irakurtzen duzu orokorrean, paperean irakurtzen duzu edo Kindle edo e-bookean deskargatzen duzu? Ni txikitan bai paperan irakurtzen nuela, gero e-bookera pasatu egin nintzen, baino 3 edo 4 urtetara berriro liburu paperezkoetara bueltatu nahi zela. Eta niretzat asko gehiago gustatzen zait papera, baino ere iruditzen zait e-booka oso dotorea dela izatea, holako zerbait. Zer uste duzu gertatuko dela etorkizunean? Aldatuko da, hobetuko du edo okerrera joango da? Espero dut hobetuko dela, hori espero dut. Lagunekin hitz egiten eta gehiemat novela arrosak orain gazteentzat. Baina, aldatzen doa, ezakit onera edo txarrera, baina aldatuko da. Eta, espero onera. Esan duzu poesia gustoko duzula. Nola hasi zinen poesia idazten? Gustuko zenuelako? Bai, egiten ez dago istorio politik, irakurtzen hasi nintzen, poesia eta esan nun, saiatuko naiz. Saiatu nintzen eta gustatzen. Eta ikasi duzu moduren batean idazten edo izan da zure kabuz? Ez, nire kabuz, pixka bat hartzen irakasleak eta literatura azkenean ikastolan ematen dugu, eta badaude egun batzuk literatura egiten dugula, eta hor pixka bat formalago bihurtzen dut nire poesia, baina uste dut badaukala gauza bitxirik poesia zer gabe idaztea. Eta pentsatu zu noizbait poesiarekin zerbait berezia egitea edo lehiaketaren batean aurkeztea edo horrelako zerbait egitea? Ez gustatzen nire poesia erakustea. Niretzat pribatua da, jendeak bere ez gustatzen. Bere barne pentsamenduak eslatzen ditu horrez. Zerbait gehitu nahi baldin baduzu edo zerbait berezia esan nahi baldin baduzu? Ez, mila esker.
Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, oso ongi zu? Ondo, eskerrik asko. Bueno, lehenengo gauza eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik, eta, bueno, zu erizaina zara, eta heziketa sexualean egin zenuen espezialitatea, ez? Beste gauza batzuen inguruan hitz egiten hasi baino lehen, bueno, gustatuko litzaidake hori lehenengo azaltzea zergatik erabaki zenuen espezialitate hori egitea. Bueno, ni erizaintza ikastea erabaki nuenean, argi neukan heziketa sexuala ikasi behar nuela. Azkenean, bueno, NUPEk eskaintzen duen diploma bat da, eta, bueno, erraztasunez ikasi ahal izan nuen. Eta, bueno, arrazoi garrantzitsuenetariko bat izan zen batez ere, banekielako baliabideak emango zizkidala batez ere pues, nire bizitzarako, bai nire harremanetarako edo baita ere nire sexualitatea eta besteen sexualitatea ulertzeko, ongi ezagutzeko eta bizitzeko. Eta hori azkenean egia da institutuan pues, heziketa sexualeko txarlak ematen zizkigutela, baina horrekin ez da nahikoa, oso garrantzitsuak dira, baina azkenean sexologia pues, mundu oso handia eta zabala da, eta horrekin ez da nahikoa. Eta gero beste aldetik baita ere erabaki nuen hau ikastea, erizainaren munduan azkenean, bai edo bai tokatu behar zitzaidan pazienteekin pues, sexualitateari buruz hitz egitea. Azkenean berdin du non lan egiten duzun, edo ze gaixotasun daukan, edo prozesu kirurgiko bat pasa behar baldin badu, pues azkenean sexualitatea eragina izan behar du. Eta ni ez baldin banaiz kapaza beraiekin sexualitateari buruz hitz egiteko, pues nork izan behar da kapaza. Eta gira da, pues, azkenean erizain askok pues, lotxarengatik edo ez jakintasunarengatik eta ez dakit ziurtasun faltarengatik ez daukagula base hori, eta ez garela pues, saiesten dugu, ekiditen dugu, eta tabu horrekin jarraitzen dugu. Eta pues, horrekin bukatzeko, banekien erizaintzaren bidez ez nuela lortu behar, pues, behar nituen konozimendu horiek, eta pues, bide hori bilatu nuen posgradu hau egiten, eta horregatiko. Batez ere. Eta orain zehazki larrialdi pediatrikoetan ari zara lanean, nola sartu zinen hor edo nola hasi zinen horretan? Nik, ikasketak iaz bukatu nituen, gutxi gora bera ekaina hasieran maiatza bukaren, eta nire azkeneko praktikak larrialdi pediatrikoetan izan ziren. Orduan, oso gustora egon nintzen, giro oso ona, asko ikasi nuen, eta pentsatzen nuen, aukera baldin badaukat hemen lan egiteko, aukeratuko dut bai edo bai. Eta hori gertatu zen, uda etorri zen, eta udan azkenean kontratu asko daude, erizain asko hartzen dituztelako oporrak. Orduan, aukera izan nuen larrialdi pediatrikoetan lan egiteko, eta egon nintzen uda osoa han lan egiten. Eta, oso gustora egon nintzen berriz, asko ikasi nuen, umeekin superongi, lankideekin ere, eta gero irailaldera, bukatu zen ere kontratua, eta mantzidaten beste kontratu bat. Baina leku berean, baina kasu honetan, asteburuetan bakarrik. Eta hemen jarraitzen dut, asteburuetan, larun bat eta igandeetan, baina, horrela. Eta nolakoa da esparru horretan lan egitea, gogorra da batzutan edo nola deskribatuko zenuke? Bai, alde batetik oso aberasgarria da, azkenean umeekin lan egiten duzu, eta umeak potza dira, eta bai edo bai, irrifarrak ateratzen dizkizute, badirelako super espontaneoak, naturalak eta horrela. Baina oso gaizki daudenean gogorrena da. Gaixotasun larriak daude, adibidez onkologikoak, edo istripu larriak bere bizitza arriskuan jartzen dutenak, eta horretara ezin zara inoiz ohitu, eta niretzat oso gogorra da, bai. Imaginatzen dut orduan, zer esango zenuke dela gehien eta gutxien gustatzen zaizuna, zentzu horretan? Gehiena, umeekin egotea, eta haiekin hitz egitea, jolastea, edo inkluso negoziatzea adibidez, ziztada bat eman behar baldin badiot ume bati, azaltzea eta haiek ulertzea, beldurra kentzea eta jolas bat bezala egitea, eta gero
teknika hori invasiboa izan beharrean, pues azkenean pues beste teknika normala eta jolas bat bezala. Hori politena zalantzarik gabe. Eta gogorrena, pues hori, oso gaizki datoztenean eta bere bizitza arriskuan dagoenean, eta azkenean ez dago gure esku hori konpontzea, eta hori, bai. Eta zu urte batez Portugalen egon zinen praktikak egiten zehazki Coimbran. Nolakoa izan zen bizipen hori? Ze nolabait ezberdintasun nabaritu zenituen gure osasun sistemaren eta bertako osasun sistemaren artean? Nire sorpresarako nabaritu nituen aldekotasun nahiko, baina batez ere baliabideetan. Osea, nik praktikak egin nituen Coimbran osasun zentro batean, eta osasun zentro horretan, materialei dagokionez, oso gutxi zegoen. Adibidez, genituen eskularru kaxa bat osasun zentro guztirako, eta bakarrik beharrezkoak zirenean erabiltzen genituen bestela, ez genituen hartzen. Hori eskularruekin, baina baita ere, pomadekin, antiseptikoekin, gasekin, guztiarekin. Eta berriz hemen, daukagu material pila, agian kontsulta bakoitzean eskularru kasa bat, gasa pila, eta ez gara inkonstiente ea beharrezkoak diren, erabiltzea justo momentu horretan, edo erabiltzeagatik. Baina baliabidean ikusi nuen diferentzia handia. Gero baita ere, ikusi nuen, hemen, analitikak badira osasun zentroen kompetentzia, baina berriz Coimbran ez. Zuk analitika bat atera behar baldin baduzu, joan bazara laboratorio pribatu batera. Orduan, ordaindu behar duzu, eta gero, erantzun horiek jaso, eta joan medikuaren gana, eta erakutsi. Eta gainera, sistema informatikoak ez daude konektatuak, dena prozesu guztia asko moteltzen da, eta asko zailtzen da. Eta, eske hori ez lukete egin behar horrela. Baina, bai. Eta itxarote zerrendak ere ikusi nuen. Hemen luzeak dira eta egia da. Hobetu behar den zerbait da. Baina eskean askoz ere luzeagoak. Bai. Batzutan, hemengo gauzak nolabait gaizki ikusten ditugu, baina konturatzen gara bestereku batzuetan egoera, kazkarragoa dela, ez? Hori da, bai. Eta horrela orokorrean, balorazio moduan, nola baloratuko zenuke gaur egun erizainen egoera? Esango zenuke asko hitz egiten da honen inguruan, merezi duzuten aintzatespena duzutela edo ez? Atzera begira, nik esango nuke gutxinaka egia dela oberagoa zela, eta, erizainek borrokatu dutenari esker, kondizio beak ditugula, baina egia da daukagun egoera ez dela besta ere normala, hobetu daiteke. Eta, adibidez, nire esperientziatik hitz egiten, udari begira egia da kontratu asko daudela eta lana daukagula, ikasketak bukatu berri ditugunontzat, baina gero urte osoan zehar dailari berrira ez ditugu, ez daukagu kontraturik. Orduan, edo bilatu behar dugu lana pribatuetan, edo hartu behar dugu jornada murriztutako kontratu bat, eta azkenean, jornada osoa 100% baldin bada, hartzen duzu 130ko kontratu bat, jaten txarrena azkenean, asteburuak, gauak, eta egun guzti horiek. Eta hori, nire ustez, baita ere, kontratu horiek oso motzak dira, eta orduan aldatzen gaituzte lekuz, zerbitzu, egun batean egon zaitezte kardiologian, urrengo egunean digestibon, eta urrengoetan larrialdietan. Eta horrela, ezin dituzu, ez konozimenduak barneratu, ez hor ongi egin gauzak, eske delako imposible. Ikasi dezakezu zerbait, baina agian guztitik dakizu pixka bat, baina horrela ezin duzu aurrera joan. Bai.
Eta, bueno, ez dakit orain ja amaitzeko, edo ez dakit zerbait gehitzea edo zerbait gehiago esatea gustatuko litzaizuken. Nik uste dut ezetz. Bale, mila esker gurekin hitz egiteagatik, Ane. Bale, zuri. Ondo Bueno. segi, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.